Indarkeria matxistaz hitz egiten dugunean, muturreko adierazpenetan pentsatu ohi dugu, eraso fisikoetan edo sexualetan. Gizartearen gehiengoa horien aurka agertzen da, baina hala ere, Gipuzkoan urtero, 1300 emakumeek baino gehiagok behar izaten dute arreta poliziala horrelako erasoengatik. Baina hori agerian dagoen alde bat besterik ez da. Indarkeria matxista egunerako eraso txikietan ere agertzen da, eta horiek errepikatuz denborak aurrera egina ahala, emakumei eragiten eta kalte egiten diete. Gure begien aurrean gertatzen diren erasoak diren arren, erasotzaile edo biktima ez bagara behintzat, gehienetan ez dugu ezer egiten. Ikuskizun batean bagina bezala, gurekin zer ikusirik ez duena. Baina zergatik ez dugu ezer egiten? Gizarte honetan gure garunaren sakuneraino dakago sartuta, gizonek emakumen gainetik boterea izan behar dutela. Horregatik, berari ezareio hainlarria irudituko. Emakumeak berriz, etxita onartuko du gizonek indarkeria erabiltzea, dela bere aurka, dela beste emakume baten aurka. Izan ere, horrela gertatzen da egunero. Egoera aldatzeko unea da ordea. Ezinbestekoa da horretarako halako egoerak beren izenaz identifikatzen jakitea. Indarkeria matxista dira. Gizonek emakumeen gainetik boterea izaten jarraitzea helburu dutena. Izan ere, hala identifikatzen baditugu, ezin izango ditugu gehiago justifikatu. Eta hori urrats handi bat izango da berdintasunezko gizarte hobe bat lortzeko. Indarkeria matxistaren aurrean ez zaitez ikusle bat gehiago izan.